Liburuko 34. ariketa 284. orrialdekoa. Hemen esaten digutenez, piano bat daukagu pisu batera igotzeko, bere masa 300 kilokoa, eta igotzen ari gara. Hasierako azelerazioa ematen digute, eta eskatzen dutena tentsioa. Irudia egingo dugu, oi bezala, betiko moduan, piano bat, honeko zerbait, eta honek daukan pisua, aberaziko dugu, vertikala, beti bezala, eta kasu honetan txoka baten bitartez, gorantz tentsio baten bitartez igotzen ari gara. Hau, tentsioa eta pisua. Eta gorantz igotzen ari gara azelerazio batekin. Beraz, Newtonen bigarren legea kontuan izanik, indar guztien batuketa masa bider azelerazioa dela, hemen zeintzuk dira indarrak, gorantz tentsioa eta berantz pisua, masa bider azelerazioa. Pisua beti bezala, masa bider G, beraz, pisu horren balioa 2940 Newton, eta orde balio guztiak ekuazioan honetan ordezkatuz, besterik gabe, tentsioa izango dugu, kenduko diogu pisuaren 2940 Newtonak, eta masa 300 kilo dela esan digute, eta azelerazioa 0,45. Hemendik tentsioa zuzenean lortuko dugu 3075 Newtonekoa izango dela. Tentsioen ariketa erreza.